Bueno, ba, egunon, eta gaurko prentzaurrekora etorri zareten hoi. Dakizuen moduan, udaletxe bizitzei buruz hitz egingo dugu. Denok, suposatze dut jakingo duzuela, udaletxe bizitzak momentu honetan bere arautegia berritzeko prozesuaren hasieran kokatzen da. Bildu udaltaldeak prozesu horretan parte aktiboa izan nahi du, eta horregaitik, 10 proposamenez osatutako zerrenda bat helarazi diogu udaletxe bizitzetako zuzendaritzari. Araudi aldaketa hau aukera batean bilakatu daitekela uste dugu egoera ekonomiko edo sozialaren ondorioz egun ematen diren errealitate berriei egokitzeko aukera hain zuzen ere eta batez ere jakinda udaletxe bizitzak gizarte mailan dituen helburuak, ez? Hori bai, pentsatzen duguna da, arautegi honetan ematen diren aldaketa guztiak, ahalik eta kontsentsu handienarekin eman behar direla, eta batez ere, herritarron interesei erantzun behar diela dudarik gabe. 10 proposamenez osatutako zerrenda helarazi diegula esan dizuet, eta bueno, apur bat aipatuko ditugu, baina askar batean. Lehendabiziko proposamena, etxe kaleratutakoei bideratutako etxe bizitza kopurua zehaztea. Babes bereziko taldeen baitan txertatuz. Jakina da, momentu honetan, kolektibo berri hori ugaritzen hasi dela, eta beharrezkoa iruditzen zaigu ere behar bereziko kolektiboen baitan txertatzea. Gero udaletxe bizitzetako lokalen zerrenda gaurkotua eta erabilgarri dauden edo ez datu horiek eskuragarri izatearena. Momentu honetan udaletxe bizitzetako web horrian zerrenda badago, baina ez du jartzen erabilgarri dagoen edo ez, guk hori, bueno, hori eskatzen dugu eta batez ere auzoetako elkarteen eskura jartzea. Gero udaletxe bizitzak eraikitzen diren auzoetan, auzo horietan ere egotarena gazteentzako bideratutako etxe bizitza kopuru bat. Azkenean ikusten delako auzo batzuetan gazteak hiriaren beste puntara mugitu behar direla, ez? Orduan hori ekiditeko gazteentzat erreserba bat egotea. Laugarren proposamena, errentariaren datu ekonomikoak ahalik eta gehien doitzea. Zer gertatzen da, batzutan erreferentzia moduan aurrek urteko errenta aitorpena hartzen dela kontutan. Orduan, orain, urtebeteko epean asko aldatzen da pertsona baten egoera ekonomikoa, eta naiz eta akaso momentu honetan lanean ez egon, duela urtebeteko errenta aitorpenean lanean baldin bazegoen hori hartzen da referentzia moduan errenta zehazterako orduan. Bosgarren proposamena, aurretiko eseskoa amaterakoan irizpietako bat da bi urtez bizileku bera eduki ez izana. Guk pentsatzen dugu, momentu honetan gainera egoera ekonomikoa kontutan edukita, irizpide hori mantentzearena kolektibo batzuk etxe bizitza bat izateko eskubidetik kanpo geratzen direla. Orduan irizpide hori esabatzea proposatzen dugu. Zigarren proposamenean, eskatzailea izateko Bilbon urtebeteko residentzia egiaztatu behar da, baina gu planteatzen dugu urtebetera jaistearena, bi urtetik urtebetera, eta gero sustraitze figuran, dela arraigo figuran, ez da aipatzen eskatzailea paperak eskuratu ditzakeen edo ez, edota udal erroldan izena eman, adibidez hizkuntza arazoak dituelako edo ez duelako prozedura ondo ezagutzen, ez? Beraz, sustraitze irizpiderako irira zein momentutan heldu den adierazten duen ziurtagiri bat baliogarria izatea da guk proposatzen duguna. Zazpigarren proposamenean, giza helburuetarako bideratuak dauden etxe bizitzen zerrenda publikoa osatzea, momentu honetan ez dakigu giza baliabideetarako etxe bizitza horiek zenbat diren, eta zeintzuk diren irizpideak zehazteko etxe bizitza hauen kopurua igo behar den edo ez. Gero, diskriminazio positibrako irizpideak aipatzen dira, ez? Emakumea, elbarriak eta bar, artikulu horietan, baina iruditzen zaigu garatu gabe daudela, orduan guk garatu behar direla pentsatzen dugu. 9. indizeak direla apur bat baldintza, udaletxe bizitzetako datuak eta bar, 3 hilero berrikusten dira, akaso hilero berrikustea litzateke orain egokiena egoera ekonomikoa dela eta jendearen baldintzak hilabete batetik bestera nola aldatzen diren ikusirik. Eta bukatzeko, etxe bizitzaren errenta zehazterakoan,
etxe bizitza hori zein auzotan kokatuta dagoen kontutan hartzen da, ez? Etxe bizitza merkatuaren balorea hartzen da erreferentzia moduan. Pentsatzen dugu hori horrela izan da, badela kolektibo batzuk Bilboko auzo batzuetan inoiz ez dutela bizitzeko eskubiderik izango. Horregaitik etxe bizitza merkatuaren balorea erreferentzia moduan hartzea da, edo erreferentzia moduan ez hartzea da gu proposatzen duguna. Udaletxe honetan, gure ustez, eskumako alderdiak, PP eta PNV erroldatze epea handitzen proposatzen duten bitartean, Bilduk kontrakoa proposatzen du, ez? Urtebeteko mugara jaistea. Etxebizitza ez leitzerakoan errenta bezalako irizpidei lehentasuna eman behar zaio gure ustez. Eta ez adibidez errolda irizpideari, ez? Bestalde batetik, aipatu nahi genuen ere, Bildu taldetik kezkaz ikusi dugula PP alderdiak udaletxe bizitzetarako egindako proposamena, zeinetan esaten den araudi honek etorkinak hobesten dituela Bilboko hiritargoa baztertuz. Mota honetako adierazpenak gure ustez erabat faltsuak dira, eta datuak begiratzea besterik ez dago. Eta gainera guk hori, behin baino gehiagotan esan diogu Alderdi Popularrari, eztabaida hau abenduko udalbatzan izan genuelako. Ez? Momentu honetan, eta datuak hauek dira abendukoak, eskatzaileen kopurua, 124.69 etorkinak izan da ere, soilik 15.23 esleitzen saio etxe bizitza bat. Orduan ez dauka inungo zentzurik Alderdi Popularrak esaten duena. Gure ustez, alderdi honek etorkinekiko errefusatze eta gorroto giro bat sortzen ari dela uste dugu. Era bat alderdikoiak diren helburuekin. Eta guk dudarik gabe mota honetako proposamenak eta adierazpenak baztertzea eskatzen diogu. Hauek soilik arrazakeria eta xenofobia sustatzen baitute.